Horea da, Euskadi Espainiako gobernuri gardenena izendatua izatea. Berri hau nire gobernuak gardentasunaren eta open gobernmentaren alde egindako apustu sendoaren errekonozimendua da. Gardentasuna, partai detsa eta elkarlana nire gobernuaren txat oinarrizko printzipioak dira. Hor daude batik bat e, irekia edo eta open data bezalako tresna berritzaileak hain zuzen ere lan asko egin dugu bide honetan, printzipio hauetan benetan sinesten dugulako. Horregatik, espero dut urrengo gobernuak konpromiso berbera mantentzea.